Gabon deizuela guztioi, ongi etorrien inguruko epaiketa aurtengo ekainean izango da. Iragan astean epaiketan noiz izango den jakinaraztean urtez nahastu zela onartu du Espainiako Auzitegi Nazionalak. Aurtengo ekainaren 22tik 25 epaituko dituzte akusatuak. Faxismoaren kontra manifestazioak antolatu ditu bihar Euskal Herriko mugimendu feministak. Lurralde osoko mugimendu feministek beren burua eskainiko dute eskuin muturreko alternatiba gisa. Zehazkiago, transfeminismoa alternatiba integratzaile eta eraldatzailea dela aldarrikatuko dute. Azkenean, akordioa lortu dute Iruñako haur-eskoletan euskarazko eskaintza 102 plazatan handitzeko. EH Bildu PSN Geroa Bai eta Kontigo Zurekinek erdietsi dute akordioa. Akordioari esker, Printzesaren Arresi eskolan 16 plaza gehiago egongo dira, Arrosaldian eta 56 plaza sortuko dira Mendebaldean aurretik eskaintzarik ez zegoen lekuan. Donibane auzoko etorkizuneko eskolak ere 53 plaza izango ditu euskaraz. Gainera, euskarazko eskaintza Ermitagainara ere iritsiko da. Abiadura handiko trenaren inguruan badugu zer esana, Espainiako sustapen ministroak zalantzan jarri du HTaren ezkiokolotunea. Adierazi duenez, ingurumen balio handiko lurrak dira hidrogeologia oso konplexua dutenak. Hidrogeologia oso konplexua dutenak esan bezala, eta erantsi du tartean inguru karstikoak daudela eta beraz ez dakitela lotune hori oso bideragarria izango den. Poloniak bertan bera utzi du Pablo Gonzalezen aurkako zigor auzibidea Errusia uztea gertagaitza dela iritzita. Varsoviako auzitegiak Pablo Gonzalez kazetariaren aurkako prozesu penala bertan bera utzi duela jakinarazi du espioitza leporatuta eta 2 urte baino gehiagoz kartzelan egon ostean Mendebaldeko herrialdeen eta Errusiaren arteko presoen truke baten parte gisa askatu ostean ez baita oso litekeena bere borondatez agertzea. Badirudi Valentziaga ontziolaren etorkizunak gutxinaka argitzen dabilela, zorraren zati bat barkatu dio Cofides bai, sozietate publiko pribatuak Zumaiko enpresari. Zehazki 15 milioi eurotik 8,5 milioira murriztuko dio isuna. Emakumeen nazioarteko egunaren atarian gaudela aprobetxatu zainbat gai jorratuko ditugu jarraian, hasteko indarkeria obstetrikoa jasan duen biktima baten testigantza jaso du Hamaika telebistak. Isilpean igarotzen den biolentzia da, normalizatua. Hala ere, gutxinaka, gero eta gehiago dira biolentzia horretaz ohartarazten ari direnak. Adi testigantzari. Indarkeria obstetrikoa, emakumeek haurdunaldian, erditzean edo erditze ostean osasun arloko profesionalek emakumeari, naiz umeari ematen dioten tratu txarra. Genero indarkeria mota isila da ondorio fisikoak eta psikologikoak eragiten dituena. Berriki Urdulizeko ospitalean jasandako indarkeria obstetrikoa salatu du saren bitartez Ane Lekandak. Bizi izandakoa azaldu digu. Ordun egonta zapatu modoratan hasi nintzen gaueko ordu batatan, eta Urdulizeko ospitzera joan ginen urgentzitera. Eta han, test bat inzostean positibo izan zen, eta konstanteak eta aditxu dana ondo. Eta esan zozkoen seguruan zen ardunaldie eteningo zala. Baian ezaguela ginekologorik eta ardun kruzesera joteko. Han esan zozkoen boltza apurtu izala, eta beraz denbora kontu izala taupadarik ez egotea. Han onkizoztean 6 ordu edo lan, itzeroteko, jan eta dan barik, legradu betitzeko. Eta bigarren ekografia horretan, taupada egon zan, eta ganera boltza ondo. Baigan da ben zazozkuen, boltza apurtut ezaguela, eta joteko Urdulizeko ospitzelera osta berez, horrin berdostean iriz egimendue, eta han eskatuteko zita bat astelenerako,
konfirmateko ja eten izala haurdunaldia. Eta hori gendun. Astelenen zitaoki gendun urduri zen, eta atendidu zozkun ginekologo horren arreta izen zen indarkeria hautze. Eta ia sartu ginenen preguntan zozkun zer pasa zen, nik laburrez azaldu notzen, eta ekografia bat itzeko. Nik nire bikotagaz berbainun aurreko gauean, eta nik esan notzen nik enule ekografia hori ikusi gure, zen nun ikusi gure ume hiltze. Eta berak esan zuzten berak bai ikusi gure zaule. Orduan ekografia hitzerakoan ondino hasi baino lelau. Nik esan notzen ginekologaria pasa alzan bera nire bikotea leku horretara, ekografia hitzen deren lekure. Eta bera sartuten egon zan bitarten, nik esan notzen berari, ginekologari, nik enule ikusi gure. Eta berak salta izan, eta zan, zelan ez duzule ikusi gure, orduan zeitzik zatez duzu bera pasateko, ez dute zer ulertuten, baina holan, gorputze bere, ni aluzinaten, eta nik esan notzen, zerak esan notzen, berak ikusten bada usu bere ikusin berdozu, ikusin gozu. Eta nik esan notzen, bastota ditzuko. Eta hor berak esan zotzen nire bikotere, pasan betik eta emina menatzen, ze berak espadau ikusi gure, eta holan, gestikulaten holan, eta hor nik ja esan notzen haitzu nire gorputze da, nire erabakia da, eta zuk ez tozu ezer esan ber, eta epaitu gitxi hau. Eta horak esan zuten, ez, nien hau epaituten, harritu indozte hori bakarrik. Eta zatzen munezken niti bardin dozte zuk pentsate osun, eta basauz epaituten ez esan ezetz. Eta berak segiduen zaundan, eta esan zen reklamazio beti mungot. Besteko zuen empatiarik, eta bezin da izan. Ekografia egin zuzten, eta ezkendun ez ulertuten, baina esan dana ondo zaude. Eta gero, imagina, guion ginen horra mentaliza eta haurdunaldi ja eten ingo zala, edo eta zauela ja. Eta oin esan bera esaten dana ondo dagoela. Gero beste ginekologo batek konfirma bizan nago, baina, karo, nik preguntatzen zelan izen alda, boltsa eze gote apurtute, ez dut ez ulertzen zatzen, baina boltsa apurtute dau, ez da apurtute, zeitzik esan dozkue gurutzetan gauza bat eta oinamen beste bat, ez dut ez ulertuten, eta erak ez beran erantzun izen zan, niri bardin dozte zer esan dotxuen. Baina txarto, nik esan dotzen osteogenesis imperfecta ekotela, gaizotasun raro bat dela, eta asteburun zehar egon nintzela aditxuten estudiak eta lan indirezanak ikerketak. Eta topan nuzela batzuk, hori erlazioa bitzen direla gaizotasun hau, haurdunaldien emonaldirezan arazo batzuk ez. Eta ni hau kontaten egon nintzen bitarten, bera barreka, holan, ezaun ezan, bai azke gorputzagaz bere berbaitzen dugu. Eta ezaten, holan, hau zer, honek esan gozte. Eskatu notzen analitika bat jakitzeko, zelan nauen en general, ze gaizotasunak eragiten daune da, nire gorputzak ez dau produziten kolageno mota bat. Eta kolagena da, gorputzari, ez dakit, struktura edo moten dotzona. Eta oso garrantzitsu da haurdunaldien be bai. Orduan, eskatu notzen analizi bat. Eta ez esan zuzten, baina ez txuleria gaz, ez dakitzen esan, kastigaten modun. Ez dut txutengo. Ez dut txutengo, ez da inber. Ez da inber, protokola dino ez dala inber. Eta nizan txumun, ezke protokoloa nire kasuen, argumentaten nabiltzeitzik eskatuten dut txuten. Bintzet, entzun, edo espauzen gure, ezin, bai izan holan. Oso txarto. Eta barreka. Barreka, negarrez, eta bera barreka, holan. Eta nirea ditzu barik. Esan zuzten zer, reklamazio egin goztezuz, eta hor diazan otzen haitzu. Ezin barredik, ezin berba sarkasmorreaz, ze hitzen zabizena indarkeria psikologikoa da, eta nik hau ez dut permitiduko. Eta berak inzauna izen zan, niri errubota. Eta zozten niz hartu nintzela la defensiba zenan zartuko naz.
Eta zanatzen ez niri ez botateko beran indarkeren erru, ze berana bakarrik zan, nik enun ez errin. Eta beran erantzune horreri izan zen inalzan duztizala invitarnos a salir. Eta hortik joan ginen, sartu ginena baino txarro. Ezken nuen ezer ulertuten, eta ganera emakumenen arreta izan zen super, ez dakitzen lan definitu berez. Indarkeria oso handi. Eta nian ikurte nintzen, dana txarto. Berak bere ginekoloak esan zuzten vitamina D eta beste pastilla bat resetauko zoztela. Eta farmazire joan nintzenen erosteko, esan zoztean vitamina D zauela resetata. Eta gero ikusi nun nire historia klinikoan edo, inin zauela ginekologoak ez zauela errezetau, ni joan nintzelako kontsultatik. Eta ni joan nintzen berak bota zoztelako kontsultatik. Gertatutakoa eta gero atxeden hartzen da Lekanda, beldur handiarekin. Reposon eta bildurreaz. Eske bi egunetan oso diagnostiko diferenteak oki doguz. Eta bai, ikusi dugu ekografian ondo dauela, baina, klaro, inok ez dakiz eitzik naun odolatan. Eske, eta emakume asko hasi dut berba, aurori bardine pasazakela. Jente askok esan doztez hau zeritzeko, ni momentu honetan haurdunaldien zentratuten hau. Ze estres asko bereztotoki gure. Baina bai ingo dugune da plataforma batega sinadurak batu, hau arduradun politikoen aurreri ailegateko. Eta aurrera hau sauser, ez dut ezer deskartate. Ze jentea prestau. Pilo bat emakume, eta asko ginekologo bardinen biktima izan direz. Arlo penalaz galde egitean itxaropenik ez duela adirazi digu, bere hitzetan honen aurrean legeak ez ditu emakumeak benetan babesten. Osakietzan emin gendun, eta ondin ez dut emine dana izan dalako oso harin eta ez duten pararikoki, baina arartekon medikuntza elkargoan eta kontsumo ebiden behin mingot. Ezke bide legaldetik nik inguren eban, baina galdetu indot abokatuen hartan eta estables kodigo penalean ezin da askorikin. Indarkeria ustetiko kasu batzuk bai kondenau direz, baina kasu oso grabeak izan direz. Eta akabon nik bideo hau jendot be bai parte hau entzuteko ze justizia oso atzeratute dau. Eta kagun gizartea antolatuten hasten bada eta oneri buruz berbaitzen hasten bagare, hain normalizatut eta ikusezin bihurtute daun indarkeria bat, kagun nonos justiziak bere eta politikak erantzun beten berko da. Hau pasa zan genero indarkeria gazondala 20 pik urte, eta indarkeria ustetriko gazon ondino holan gauz. Baina nonos aldatu berko da. Antifaxismoa feminista izango da edo ez da izango lemapean, martxoak 8an kaleak hartzeko deia egin du Gazte Feministen sareak, emakume langileo nazioarteko egunaren bueltan mintzatu gara Uxue Alkorta kidearekin. Krisi testu inguru batean kokatzen da martxoaren 8a, krisi sistemiko batean, anizkoitza dena, orduan ezin diogu soilik alderdi bati edo faktore bati begiratu, adibidetzat migrazio politikak, pobretze orokortua, baita privatizazioa ere izan genitzake, baina esan bezala zapalkuntzak asko dira eta boiera trans eta neskoi zapaltzen gaituzte zuzenki.
Oldarraldia ulertzeko krisi sistemikoaren testuingurura jo behar dugu, izan ere krisi testuinguru horrek bai eragiten duela sozialki ez jakintasun bat, inseguritate bat, etorkizuneko bizitzaren ez jakintasun horretatik etorkizuna bera mehatxu modura ulertza ere ekar dezake, eta horrek fasismoari mesede egiten dio, fasismoa edatu egiten da, ulertu behar dugulako fasismoa dela sistemaren adierazpidenik bortitzena. Hau da, sistema bera da azken batean arazoa eta fasismoa da hori adierazpiderik bortitzenean. Horrek gainera ekartzen du foku aldaketa bat, ikusten dugunean kezka bat sortzen dela, esate baterako migrazio politiketan etorkinak izango dira arazoa eta ez migrazio politikak fasismoaren arabera, edo feministak izango gara arazoa eta ez patriarkatua edo cis-heteropatriarkatua bera. Oldarraldi honek esan bezala ardatz asko hartzen ditu kontuan eta uste dut garrantzitsua dela azpimarratzea neska boira eta transak bagarela sujetu garrantzitsu bat fasismoari aurre egiteko cis-heteropatriarkala eta kapitalista denean eta koloniala sistema hau zuzenki eta modu bortitzean zapaltzen bagaitu aldi berean bagarelako aurre egiteko sujetu garrantzitsu bat. Eta zapalkuntza horiek ze modutara gertatzen diren, esan dudan bezala feminismoa deslegitimizatzetik, kriminalizatzetik, sare sozialetan ikusten dugun erreakzio misogino eta patriarkala ere hortik uler daiteke, egia da erreakzio patriarkala kontua dela eta erreakzio fasistarekin lotura zuzena duela, baina azken batean sistema cis-heteropatriarkalean fasismoa baldin bada sistemaren adierazpiderik bortitzena eta erreakzio patriarkala aldiz baldin bada guk sortu ditugun garaipen horietatik gizonek privilegio batzuk altzetik daukaten erreakzioa eta sistema bera cis-heteropatriarkala dela kontuan hartuta elkar gurutzatuta ulertu behar dira eta ezin dugu ulertu borroka antifasista bat patriarkala dena. Nik uste dut garrantzitsua dela lehen esan dudanaren arira erreakzio patriarkala eta fasista bereiztea, naiz eta ulertu biak une batzuetan gurutzatu egiten direla, eskutik helduta joan daitezkela, baina erreakzio patriarkal hori badago ezkerreko zein eskuineko alderdietan. Zergatik gertatzen da hori, mugimendu feministak botere gune batzuk lehiatu eta irabazi dituelako, garaipen batzuk eduki dituelako, eta gizonei orokorrean horrek privilegio batzuk galtzea ekarri dielako eta ondorioz erreakzio patriarkal hori eskuineko zein ezkerreko alderdietan gertatzen ari dela ikusten dugu. Azken batean antifasismoarentzat esan bezala emakume boira eta transak ere sujetu oso garrantzitsua gara eta hortik borrokatu behar dugu antifasismoan eta uste dugu garrantzitsua dela hori markatzea, zuk esan bezalaxe antifasismoa bestela patriarkala izan daitekelako eta gizonek monopolizatu dezaketelako antifasismoaren borroka hori eta orduan ez delako guk aldarrikatzen dugun antifasismo hori esan bezala aurretik, erreakzio patriarkal horiei aurre egiten eta sistema dekolonizatzen, antikapitalista bilakatzen eta heteronormatik ateratzen ere jarraitu behar dugulako. Euskal Herriko gazte feministetatik emantzipazio feminista dugu helburu eta Euskal Herri feminista irudikatzen jarraituko dugu eta horretarako borrokatzen jarraitzen dugu testuinguru honetan zein aurreko martxoaren 8an eta beste hainbat borroka espazio eta egunetan eta gizonen privilegioak zalantzan jartzen, boteregunak lehiatzen jarraituko dugu azken batean hori da gure militantzia eredua. Fasismoarekin lotuta edo fasismoari aurre egiteko bide horretan lotuta daude azken batean aldarri guztiak, baina bai jarriko da indarkeria matxista, krisi ekosozialean eta migrazio politikak borrokatze horretan, baina esan bezala testuinguru honen baitan egingo dugu borroka.
bat egiteko bai hiriburuetan, bai herrietan egongo diren mobilizazioekin eta bertan ikusiko dugula elkar. Martxoaren 8 gertu dugula aprobetxatu zaintza lanen inguruan hitz egin dugu LAB sindikatuarekin Iruñean, adi esandakoari. Nafarroako zaintza sistema komunitarioa eta publikoa. Hori da sindikatuek eta denon bizitzak erdigunean plataformak aldarrikatzen dutena. Sektore oso feminizatua izateaz gain, langileek lanbaldintza prekarioetan lan egiten dute. Zerbitzu horiek gero eta gehiago eskatzen diren arren, sektorearen privatizazioak zainketen merkantilizazioa areagotu du eta horrek langileen baldintzak okertu ditu eta zerbitzuaren kalitateari eragin dio. Horretarako martxoaren 6an, martxoaren 8ko bezperan, zaintza sistema hobetzaren alde mobilizatu ziren. Labeko kidea den Leirek argi utzi du guztioi eragiten digun arazoa dela. Gaur egun zaintzako sektorea ia erabat privatizatuta dago eta gainera kontutan izan da langile gehienak, zaintzan dauden langile gehienak emakumezkoak direla, egoera oso prekarioa izaten ari da. Argi daukagu zaintzako sektoreak gehiengo bat gizonezkoa izango balitz, ez ginatekela egoera honetan egongo. Hitzarmena sinatua egongo zen eta hori guztia. Beraz, aprobetxatzen dira emakumeak direlako eta orokorrean oso lan baldintza txarretan lan egiten dute. 2023ko azaroaren 30ko greba feministan planteatutako eskaerei gobernuak emandako erantzunik eza kritikatu dute. Zainketen krisiari buruzko lan mailak sortzea barne. Nik uste esango nukela ez dela aldaketa handirik izan. Ez gizonen aldetikan eta ez instituzioen aldetikan. Martxoako 2023ko azaroaren 30ko egunetikan urte terdi pasada eta berdin gaude instituzioak ez dute mai negoziazioa irekitzen eta patronalak ere beraien daude. Patronalak daude oso egoera erosoan. Zergatik azkenen beraiek jasotzen dute diru pribatua, diru publikoa jasotzen dute Nafarroako gobernutikan eta guk exigitzen dioguna Nafarroako gobernuari da kontrolatzeko diru publiko hori nora joaten dan. Zergatik gertatzen ari dana da, diru publikoi ez dela ez langileen gana iristen, ez da zaintza jasotzen duten pertsonen gana. Zaintza kalitatea ez da hobetzen eta nik gaina esango nuke alderantziz izaten ari dela. Okertzen ari dira. Guztiontzako zaintza duina lortzeko, negoziazioarekin amaitzeko, sistema garatzeko eta privatizatutako zaintza langileon lan eta bizi baldintzak hobetzeko lanaldien murrizketa proposatzen dute. Guretzako oso garrantzitsua da 30 orduko lanaldiak izatera. Horrekin behintzat sindikatuan hori bultzatzen dugu. Eta horrek 30 lanaldiekin, 30 orduko lanaldiekin, kontziliaziorako laguntzen du. Guztien arazoa dela azpimarratu du Leirek, ez bakarrik gutxi batzuena edo sektorean dihardutenak. Gutxienez behintzat ikusi egiten gaituzte. Azkenen gure helburua hori da, eta nahi duguna da gizarteak kontzientziatzea, hau ez dela bakarrik pertsona gutxi batzuen gauza. Zaintza lehenago edo beranduago tokatuko zaigu edo senideren bat, edo guri, edo oso garrantzitsua dira zaintzak. Orduan gizarteak kontzientziatu behar du denon gauza dela. Ez dela bakarrik langileena edo residentzietan edo etxeko langileen egoera da denena da. Horregatik, martxoaren 6an egin zuten bezala, zaintza erdigunean jarriko dute martxoaren 8an ere mugimendu feministarekin batera. Alde batetikan privatizazioari uko egitea eta publifikazioa. Zoi da gure helburuetako bat, langileak subrogatuz eta denak publikoak izatera. Argita garbi daukagulako zaintzak publikoak izan behar dutela.
gizarte guztiari dagokiolako. Aldarrikapen hauek eremu sindikalean negoziazio kolektibora eramateko ardura hartu bezala, kaleetan eta agenda politikoan ere mantentzeko autua egin dute sindikatuek. Oraingoz martxoa 8ko mobilizaziotara joango gara eta gero balorazioa egingo dugu eta argi daukagu borrokan jarraituko dugula, hori bai. Beraz, bizitzak erdigunean jarriko dituen zaintza sistema publiko eta komunitarioa aldarrikatzeko, zaintza publikoaren alde borrokan jarraituko dute. Donostiako Euskaraldiaren 11koa aurkeztu dute gaur Tabakaleran, hiriko alorde ezberdinetako 75 eragile baino gehiagok hartu dute parte ekitaldian. Elkar mugituz egingo dugu izango da 4. edizioaren leloa eta maiatzen 15-tik 25-era izango da. Euskaraldiaren Donostiako 11koa aurkeztu berri dute Tabakalerako Prisma aretoan, komunikazioan, kirolan, musikan edota sukaldaritzen aritzen diren herritarrak hautatu dituzte oraingo honetan eta Donostiak Euskararen loraldian ere parte hartuko du eta Euskara sustatzen jarraitu. Donostiako udala eta Bagera euskaltzalen elkartea elkarlanean ari dira antolatzen Donostiako Euskaraldia. Maiatzaren 15-tik 25-era egingo da eta 11 enbaxadore izango ditu ekimena ospotu eta parte hartzea sustatzeko. Horiek dira Sara Zozai abeslaria, Jose Miguel Ayerza adegiko zuzendari nagusia, Maialen Barzenaek euskaltegiko irakaslea, Jon Garaino zine zuzendaria, Laura Txamor moda aditu eta aurkezlea, Borja Gote surflaria eta youtuberra, Edurne Ormazabal Tabakalerako zuzendaria, Xabier Zabal eta sokaldaria, Joseba Mondaren ikasbide elkarteko idazkaria, Unai Ribera DJ eta Txurdi Realaren maskota. 11 lagun horiek denetariko erronkak hartu dituzte Euskaraldirako. Enpresa munduan esaterako euskara sustatzea eta prentsaurrekoetan euskara gehiago erabiltzea, Tabakaleraren programazio publikoan euskararen presentzia handitzea, euskara ez galtzea eta gaztetako mailari eustea, edota euskara ikasten ari diren ingurukoekin lehen hitza euskaraz egitea. Batzuk ahobizi rol hartuko dute eta beste batzuk belarri prestena. Ahobiziek ulertzen duten guzti euskaraz hitz egingo diete. Lehen hitza beti euskaraz egingo dute eta euskaraz ulertzen dutenekin euskaraz jarraituko dute. Belarri prestak berriz gutxienez euskara ulertzen duten kideak dira eta gainerakoei euskaraz aritzeko gonbidapena luzatuko diete. Belarri prestek ez dute beti euskaraz egingo aldiro erabakiko dute, baina beraiei euskaraz egitea nahi dute. Donostiako sektore eta gizarteko eragilei beraien 11koak sortzeko deia egin diete. 11koak osatzea euskarazko harremanak eta hizkuntza ohiturak aldatzeko bide eraginkorra izan daitekeelakoan. Zuk ere parte hartu nahi baduzu izen emata ezinbestekoa izango da. Horretarako izen ematea martxoaren 15an zabalduko da euskaraldia.eus webgunean. Bate egin aurtengo leiloarekin. Elkar mugituz egingo dugu. Herriurratsen 42. edizioaren kanta atera dute Dupla, Piso eta Pantxo Atapello musikariek elgarrekin. Senpereko lakuan grabatu dute Dupla bikoteak sortu duen kantaren bideoklipa. Herriurratsen 42. edizioaren kanta atera dute Dupla, Piso eta Pantxo Atapello musikariek elgarrekin. Senpereko lakuan grabatu dute Dupla bikoteak sortu duen kantaren bideoklipa. Abestiaren egileekin batera lakuan izan dira Angeluko dantzariak eta Seaskako ikasle guraso eta langileak. Duplarekin batera Euken Olazo Piso rap kantariak eta Pantxo Atapellok kantan parte hartu dute. Izan ere, abestia sortzeko azken bikoteak abesten duten Manes Pagolaren azken dantzau kanta hartu dute erreferentzia gisara. Datorren maiatzaren 11an ospatuko dute Seaskak urtero antolatzen duen festa, helburu berri bat dute aurten. Senpereko Katxalin Elizalde kolegioaren 2. partea irekitzearekin batera, Arberoa ikastolan erretako eraikina berreraiki nahi dute. Egungo jendarte individualistari aurre egiteko asmoz elgarrekin lelopean egingo dute Ipar Euskal Herriko ikastolen 42. festa. Bide horretan Erlezain kanpaina nazionala ere aurkeztu dute Herriurratsen antolatzaileek endaian. Erlezain bakoitzak 10 euro edo gehiagoko ekarpena egingo du eta trukean Herriurratsen erlearen irudia duen pin bat jasoko du etxean zaindu eta babes dezan. Arberoa ikastola eta Katxalin Elizalde kolegioa laguntzeko izango da bilduko duten dirua.
5.000 erlezen biltzera iritsi nahiko lukete. Herri urratsen webgunetik egin daiteke ekarpena. Looney Tunes lurrak eztanda egin zuen eguna filma martxoaren 6an estreinatuko da Zinema Euskaraz programaren eskutik. Looney Tunes lurrak eztanda egin zuen eguna filma martxoaren 6an estreinatuko da Zinema Euskaraz programaren eskutik. Publiko orokorrari bideratuta dagoen film amerikarrau bikoiztuta ikusteko aukera izango dugu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako areto desberdinetan. Zine Euskadik sustatutako Zinema Euskaraz programaren barruan aurten ikusiko dugun 3. filma da. Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politika Sailak bultzatutako programa honek haur zein gazteei euskaraz bikoiztutako filmak helarazteaz arduratzen da, zinemagintzan euskararen hedapena bultzatzeko. Pelikulan, Porkik eta Lukasek lurra suntzitzeko konplot estralurtar maltzur bat topatzen dute. Nahi gabe, espazioan zehar, abentura zoro batean murgiltzen dira. Bilagunek egoera kudeatzeko zailtasunak dituzten arren, gizateriaren azken itxaropena bihurtzen dira, inork eskatu ez badu ere. Hori da guztia. Oraino kontatzeko genuena gogoan izan bihar Bilboko manifestazioari segida egiteko saio berezia izango dugu gurean 11 telebistan Uxue Garroren eskutik. Ongi izan.